Josu ezagutuko dugu orain. Josuk 16 urterekin motorrez eskolara zioala traktore baten aurka egin zuen talka. Xehetasunak oso gordina dira eta gogorrak ere bai, berak kontatuko dizkigu. Hori bai, mezu positibo batekin dator. Gurekin da Josu Mate. Kaixo, Josu. Arratsaldeon, Josu. Josu, mendian bizitzeak alde on asko ditu. Ikuste, bizta politia euske. Bai. Baina, ez da, pixkat urrutillo bizizea danetatik da gaztizean nien, etxea juteko ere, beste metodo batekin nik uste komodo izateala. Eta beti izaten da ibilgailu baten beharra, ez da? Joan eta etortzeko. Albaldin behintzat bai. Eskau beti den un txiki-txikitatik gen. Edadia jautagun, motorra oso zebentzat, neu bakarriken juna lizeteko. Zu beti motor inguruan ibili izan zara, ez da? Edo motor giroa behintzat bazen hor? Bai, txiki-txikitatik etxin danak ikusi zen ditut, atxeke kotxik arrelatzen, da arreba mutilek eta danak kotxiki motorrakin, orduan beti izen eta fizillo hori, eta nik ez da hit 10 urtekin, 11 urtekin ekarri ziren lehenengo aldiz, minimoto txiki horietako bat, eta orduan hasi nintzen ja, ni motor gainin ibiltzen, bakarriken. Eta gero gida baimena aterako zenuen? Hori da. Zenbat urterekin? 15 urtekin. 15 urterekin. Eta nun baimena, ekarri ziren motorra, da urtebete inunien motorrakin, ustu, orduan txaukin nun istripua. 16 urte zenituen. Zer gertatu zen, Josu? Nik goizin jakin nintzen egun bat gehiago bezala eskola juteko preparauta, eta abila unitzenin etxetiken bera, zetorren kurba bat ez dana ikusten kurba bea, aurre ikuste da, zer datorren, da ni behitu nun, eta ez datorri inor. Horun despista unitzen nien ere aldetiken retrovisoreko izpilu ondo jartzen. Hori jarri nunin da aurrea behitu nun garaien, traktoria nauken, zengo dugu 10 metro bertan gainien, eta nun euki denboraik reakzionatzeko, eta horun suerte txardanakin, unitzen zuzen, traktoreko pintxun kontra, entziten tripan sartu eta bizkarretik enerten. Beraz, gaizki ez badu ulertu, zen kakoak edo dituzten horietako tratore bat, ez? Hori da, bai. Pintxu zen mazkin, da baten sartu nintzen, eta gero bilon artien atain ginen. Zare egintzun esango du, martxataraz edo atzea bota beak traktora, nik hanka jarri nituen lurrin apoiauta, da eskukin helduz, hortiken ateatzi lortu nun. Zu hori egiteko gai zinen, kontzientzia bazen eukan hori egiteko? Momentu da nien konortik genuen galdu, denborazun ez naneon. Baina gero bai, atean itzen nien, zantziten jartzeko, momentoten jarri nitzen traktore alde menin, da hor bai, momentu baten konortik galdu nun, eta golpetik da berriz ez esnatzi bezala amets batetik, ostras, ze pasatzea hemen. Akoratzen ez, zapatilla gabe, kaskure erdi jirauta, eta tentetu nitzen, eta zin nitzen gizonan ajuten, eta ikusten nun gizona telefonotiken. Jo, ze pasatzea, ze pasau da, eta etxiten arpeira behitzen. Zaizten, etzan, azkar, baina behite ziten demozun tripa. Eta jo, ze gertatzea hemen. Eta behitu nuen nola beruntz, ikusi nituen nazkela tripako zati batzuk kanpuen txintxilika. Eta orduan bai izentzan momentue lurrin etzan nitzena, eta hor, beste egito, 20 minutu bitarte hortan izentzan ebakoa usiben arte. Zu hortaz gogoratu egiten zara? Ez, lehen kontatzen undan anik gubi neonien, familiei, baina pastilla danan bitartez da, ahaztu arazi nizkio, imagena behintzat ez dauzket buruen. Eta hor, traktorearen gidariaren erreakzioa ere importante izango zen, ez da zuri laguntzerako garaian, noski? Nik beti izan lehenengo pertsoni eskertze joten ani bizik eotie, beha dala. Istripu euki baino bi azte lehenuo primeros auxilioseko titulua atasun beak, eta orduan bai jakin izentzun nola reakzio hau, eta nahi sokorritzen. Aurrekin akoratzen ez nola kenduzun beak zaken alkandora, hartu zituen pusketa horiek pixkat barrura sartu bezala, eta edontzala zapaltzen. Denboa zuen bera, etorri zin arte ambulantzilek. Lehenengo ambulantzile normala etorri zan, ezintzun ezerrein, ekarri zeben ubimobil, horrek ere zantzeben behaik ezintzebela ezerrein, eta goia helikopteru etorri zan. Horrintziben helikopterun sartu, eta ja lokartu intziben odolak eta sartzen azteko,
Ze bestela, Ibone mogun sentitzen nun ja, odolusten nahi nitzela, gorputze indargabe iziten geratzen, da ez bazan ala izen enitzen nahi hauko bizik nik ustete ospitalea. Ospitalean operazio egin zizuten, operazio luzea, ezta? Bai, 6 ordu inguru ustet izentzala operazioa. Jende asko egontzan habitazioen bertan, nik neon implantan, etorritezan bat. Da, gehatzen ditzen, zein otea, danak etortzezin da ez, ni zurekin batean nintzen operatzen, da, hola etortzezan bat eta besti, eta, ni nola inokinen nintzen gogoratzen loneon. Ordu luzeak eta operazio gogorra. Bai, oso gogorra. Nik, entzet, ikusin unien ja, ez naunitzala, ospitalien, dana eta gero, lehen gauza, izan zen motorra nun daun galdeun nun. Gero amai etortzeko zen nion. Esan amai etortzeko eta goizeko bostako seirak zian, ez naunitzen nien. Zenen, igualtzula, nik ama etortzinen nula ian ere ana. Eta zergatik behar zenuen ama etortzea? Ez dakit. Bakarri sentitzen nitzen, enakin handik ondo zek pasau ziten nun neon, zinun moitu. Neon hoien, tubos josita, kable, pelikula bat ematezun, zer da, nun nao. Eta bintzet bat emat, eta zein ama baino beto. Behar zenuen amak azaltzea, ez da? Zer gertatu zen? Eta xetasun importantea 16 urte, zen euskan? 16 urte. Orain 23 urte dituzu, ez da? 23 urte, bai. Adin horretan ere, norbaiten babesa Handiken ume bat, eskertuko da, ez? zete ginen da. Eta Jokin, barkatu, Josu, oso ondo ikusten zaitugu? Bai, ez zait ondorioik gerau. Ni bizi normala itet, nungo problemai gabe. Bai ukizenet bizkarrien, bizkarrez urretik gertu ertentzun, noiz min batzuk eta etortzez askin lona hola, baina hori da daketen ezintasun bakarra o ezintasun ez. Problema bakarra pasau izen zaiten dana eta gero. Josu, istripua maiatzak 6an izan zen, eta urtero mezu bai jasotzen duzu, ezta? Urtero, tratoreko gizonak, goizen goiz gaina akordatzea, eta urtero idazteit, zorionak Josu. Nin neuk esatet, egun hortan berriro jaio nitzela, eta dala beste egun bat ospatzeko moduko.